Egunon Manez Aramburu, Goimen landa garapeneko gerentea. Bai. Lehendabiziko galdera, dela 2 astenik izango nuke irakurri nuen, hori, prentxan edo interneten irakurri nuen, Goierriko elikadura maila, ez? Taz, ari ziren. Eta galdera hoxe da, ez? Zer da Goierriko elikadura maila? Bai, bueno, testu inguru bat ematearren, elikadura maila eskualdeko landa garapen programak lantzetik dator. Eskualdeko eragile desberdinekin, eta bueno, teatzen horre proiektu batzuk izan daitezkenak, esaten dena, ez, palanka moduan eraldatzaiek gerta daitezkenak. Eta, bueno, ezer berririk ez zegoen hasiera baten, baina, bueno, elkarlandan garbi zegoen misioan jasotzen zen belaunaldi, osea, baserritarren belaunaldiak bermatzea, eta baserritarren bizikalitatea, duintasuna, gizarte onespen bat behar zala, eta horien zaintza ezinbestekoa zala. Eta, bueno, horren bueltako zenbait ekintza eta proiektu garatzea jaso ziren. Horrekin batea eraldaketa guneak, justu hemen Goizanen daukeon eraldaketa zentroa izan zen pixat ardatz, bertako produktuak areagotzeko, probetxu gehiago ateatzeko, urte guztian zehar produktuak eskaintzeko tokikoak, ez hainbeste estazionalei lotuta. Eta horrekin batea ere, jangela kolektiboak edo jangela oroar zenbait bazkaltiarrekin lortzea genduken tokiko produktuei espazio bat emanez. Herri txikitatik ere, barrutu berri saretzaileak deritzan ekimen bate bat zegoen, non herri txikietan gutxienez ere bertako produktuen horniketa bat eskatzen zen, ez? Ostatuak euki eta gaina ostatuetan ere gutxienez horiek eskaintzea. Eta horren distribuzioak eta nola egin daitezken. Horrekin batea eragile desberdinak genitun, eta horrek eskatzen zuna zen hau orkestatuko zuen beste proiektu bat. Eta orduan hartu genuen bidea eta nahi izan zen elikadura mailaren eraketa prozesu bat aktibatzea. Bide batez, barnetik elikatzen izena jarri genion iniziatiba honei, eta bide batez baliatu genuen, eta sortea izan zen, zetik proiektuak nolabait landu berritan, etorra izan atea zen, emisioetako diru laguntza, etorkizuna eraikizek zuen emisioetako laguntza, eta bete-beten, bai misioak etorkizuna eraikizek daukan elikadura misioa, eta gure eskualdeko landarapenarekin bat etortzen ziren misioak kontutan eukita, eta inkluso metodologia, ez? Da bidea elkarrekin egitearena, helburu amankomun batekin, eragile desberdinak elkartuz, esaten zatik ez du eskatzen. Eta horrela, UGASA, garapen agentzia, Urola Garaiko garapen agentzia, Goieki, hemen Goierri beheko garapen agentzia, Biziola kooperatiba eta gu landa garapen elkarte zela, Goimen, hartzen dugu gestioa, diru laguntza honen gestioa edo erronka gure arten. Eta bereziki, gero, Biziola eta Goimenek sektorearekin lotura eta eskuartean genituen proiektua bitarte, hau garatzearen ardura handixegoa. Eta, honek ere, elikadura maila honek bilatzen duna da, azkenen gizarte kontzientzia bat sortzea, nun gelitzen da benetan gure elikaduraren papera gure gizartean, horrekin batea aktore nagusiak, orain arte baserritarrak eduki duten funtzioa, funtzio soziala, gizarte bilakaeran, esaten dugu, Goierri oso industrializatua dela, industria honen garapena elikaduraren antolaketa bat gabe eduki ditugun antzokak eta gabe ezinezko izan zen. Gaur-gaurkoz, zer izan da baserritarrak eduki duten funtzioa, garapen guzti honetan eta nun daude gaur baserritarrak. Gure herrietako elikadura politika baten. Orduan, horrek ere ze pentsatu ematen zon, eta horrekin batea nola dauden, ez, baserritar hauek, zein egoeratan dauden. Eta, lantzen gabiltz, oraindik, planteamentua izan da ikustea,
ze aktorekin hasi beharko gineken entzute prozesu bat egiten. Eta alde batetik, baserritarrekin zenbait bilera kontrastatuz, bereiek ere nola ikusten duten elikadura mahai bat egotea, ulertuta, lehen landa garapen programan aipatu ditugunak, ez? Beraiek daukaten premiak, burokrazia murriztea, soldata duin bat ahalbidetzea, bizikidetza posible bat edukitzea etxean, beraien zaintza beharrak, ordezkapen zerbitzuak non gelditzen dien, errentagarritasuna, edo gizarte onarpena, ez? Orduan, beraiekin gai hauek planteatuta bi bilera egin ditugu, nahiko partizipatiboak izan dienak eta anitzak, bat eta beste azpi sektoreka, eta gero hurrengoa izan da udaletxekin. Udaletxekin ere kontraste bilera bat, nola ikusten duten, eta eraketa prozesuan ere behaieken nola ulertuko luketen eskualde mailako elikadura mahai bat. Zatik orain arte esan barra dago, badaudela eredu batzuk elikadura mailaren bueltan, elikadura subiranotasunarekin lotutako proiektuak, edo nahikotasunera begira, saiatzen ari diren tokiko produktuen sustapenarekin saiatzen ari diren ekintzak, baino gelditzen zaizkigu denak, kasi esan gano zen maila lokalean. Eta, eskualdekako aurrenekoa dela esango eduke, oain saiatzen egian hau. Eta orduan, alde batetik dauzkegu produktoreak, bestaldetik udaletxeak, eta hurrengo erronka zan, elikadura baliokatean dauden beste aktoreak ere nola barneratu. Izan ere, aktore hauek, aktore ekonomikoak dira hein handi batean, izan zerbitzu, oreka kanaletan zerbitzu eta turismoaren munduarekin lotuta, distribuidorak, denetarik ez, baino ez darenak hain binkulatuta igual lehen sektoreekin eta ikastaritzekin. Orduan, horiek ere barneratu nola, ez? Hor gabiltza. Eskerrik asko Manez, erantzunagatik. Lehendabiziko galdera.